Demora azkar pasatzen da, baina Igor ezagutzeko zortea izan genuenok, ez daukagu ahazteko, gure bihotzaren zati batean hor daukagu presente. Arrasto uzten duen pertsona horietakoa zen, eta latza izan zen, bera galtzea, bai sindikatuaren zat eta baita pertsonalki ere. Pertsona zintzoa, fina, militante nekaezina. Izan metaleko hitzarmenaren negoziazioan. Izan nazioartean Euskal Herria eta LAB ezagutzera ematera ateratzen zenean. Baita nazioarteko gaiak gurera ekartzen zituenean ere. Ideiak sendo defendatzen zituen horietakoa. Eta beste hori ere konbikzio hori eskatzen zigun. Eta batzuetan serio jartzen zen, bere ustez nazioarteko gaiei duten garrantzia hori aitortzen ez genielako. Baina berarekin dena ez zen lana izaten. Parranda giroan ere ezagutu genuen eta hainbat momentu goxo pasa genituen elkarrekin. Itzal luzea utzi duen pertsona izan da Igor, eta askotan, azkenaldi honetan, nazioartean bidaiatzea tokatzen zaidanean, labekoa naizela esan eta bere izena ateratzen da, eta beti dira laudorioak eta beti dira hitzonak berarentzako. Bere ingurukoak berataz harro sentitzeko moduko pertsona horietakoa da, eta jarraituko dugu gogoratzen bere bizitzeko gogo eta grina horrekin. Askotan galdetu didatenean, ez? Zein izan zen ere idazkari nagusi garaietan momenturik politenak edo gehien disfrutatu nituenan, ez dut jakin izan erantzuten, baina galdetuz gero zein izan zen momenturik latzena, gogorrena, bai pertsonalki eta baita kolektibo bezala sindikatuan, zalantzarei gabe hori izan zen Igor galdu genuenean, ez? Eta nola galdu genuen kontutan edukiz, ez? Oso hiltzatuta gelditu zitzaizkigun nik uste egun horiek, bere berri eskatu eta jasotzen ez genituenean, ez zeudelako eta azkenean berri gitxarren iritsi zenean, ez? Eta 10 urte berandugo zer esan, nik azpimarratuko nuke Igorrek nola bizitzen zuen, disfrutatzen zuen, dastatzen zuen nazioarteko ardura, gustatzen zitzaion bidaiatzea, baina hori baina gehiago gustatzen zitzaion bidaiatzen zuenean ona ikusitakoa eta ikasitakoa ekartzea, ez? Eta hemen hori sindikatuaren parte egitea. Horregatik azarratzen zen behin baina gehiago gurekin, bere ustez ez ginolako behar besteko lekurik ematen, behar besteko garrantzirik ematen bere funtzio hori, baina etzen sekulan izan hori ez muga bat, ez arrazoik bak, bera gogo gutxiagorekin egiteko. Eta 10 urte eta gero, zer esan, egindako lan guztia oraindik duen balio osoa eta gure artean bera ere egoteko modu bat dela. Dimitia erraiten dut, Igor ezagutuko aukera izan genuen pertsona guztiak oroitzen garela, non ginen eta norrekin ginen istripuaren berri izan genuen momentu horretan, ez? Eta horrek erakusten du, Igor zenbateraino zen estimatua, maitatua, sindikatuan, Ezker Abertzalean, baita nazioartean ere, eta zelako pisua zuen ere bai, ez? Azken finean, niretzat ze suposatu zuen Igorrek, Igor izan da maixu bat, onduan izateko aukera izan ez duten maixu bat, bino, bera onduan egon gabe ere, hainbertze gauza erakutsi dizkiguna, ez? Nire kasuan erakutsi dizkidana, bera zagutu zutenek kontatutako historien gatik, irakurritako gauzen gatik, anekdota pila baten gatik, azkenean, indirektuki baldin bada ere, maixu bat izan delako, ez? Eta justuki azkeneko asteotan, berekin pila bat oroitu naiz, 2012an bertze sindikalista batzuekin Gazan egon zen, Idiazabal gazta batekin besapean Gazara joan zen, hor anekdota barregarri bastante gaude Igorrenak eta bere Idiazabal gazta horrenak, eta ziur naiz hemen baldimaz egon, asteagoetan sufritzen egongo zela, berak egoerari hurbiletik ezagutzeko gire zantzuelako. Igor zein izan zen guretzat, batez ere izan zen lagunen bat. Lagunen laguna zen Igor, zeukan beti tartetxo bat lagunekin erlazio hori mantentzeko, esan erraza izaten, bera oso lanpetuta goten zen, baina batez ere hori. Gero perspektibarekin ikusten dugu lider bat izan zen. Bere pertsona barruan uztartzen zituen
jakin daia, nahi zuen ingelesa ezagutu, frantsesa ezagutu, ba, jendearekin komunikatzeko, bera bidaiatzea piloa gustatzen zitzaion, baina bidaiatzea ere, nahiz eta bidai pribatuak izan, bera aprobetsatzen zuen beti zeukan tartetxo bat sindikalgintzarako eta politikarako. Beti nik berarekin bidai izan dute adibidez Moldaviara eta elkartu ginen bertako alkatearekin, Euskal Herriko indikadorek erakutsi genizkion, eta bertako sindikatu batekin ere erlazok egu genitun, eta horrela ez, beti aprobetsatzen zuen. Orduan, ba, niretzako bera nazioarterako espreski prestatuta zegoen pertsona bazen. Gero, bazuen jakimine horrek egiten zion ba, bidaiako asko prestatzea, informazio pilo bat jasotzen zuen, baina gero bazuen ere komunikazio zen bat, eta nahi izaten zuen hori adieraztea. Horren etortzen zanean, ba, eti ero artikulo bat idazten zuen, Palestinari buruz, edo juten zane Roge Blaskoren programara Levando Anclas, eta hor transmititzen zuen, ez? Orduan, hor, ez dakit, nahetzako horre, bera, maila horretan, ba, lider bazan, ez? Gero ere, ba, ikusi izan da. Sindikalgintzan hartu zuen, lan barruan hartu zuen beste arduradun batzuk, ez purrik eta urteetan egindako lan eskerga hori, eta beste pausu bat eman zion. Ba, salto jauzi bat egin zuen. Ardurak FSM barruan metalgintza eta mehazgintzako izaren buru izan zen, eta lortu zuen proiektzioa, eta bueno, ba, nazioartean ezagun zen. Goratzen du kongreso batera funginala, keske, bueno, dizkena izango zen, metalgintza Turkian, eta keskeko dala zerbitzu publikoetako sindikatuko arduradunak esan zuen, baina Igorria zenduta zegoen eta Igorrek ipini zuela beraientzako munduko sindikalgintzako mapan, ez? Lehenengo dibizioan. Un saludo a los familiares, a los camaradas de Igor Urritiko Etxea en su décimo aniversario de su desaparición, de su muerte. Para nosotros, Igor, además de un camarada, donde coincidimos en la tarea de las relaciones internacionales de los sindicatos CUT de Galicia y CAP, fue un amigo donde hemos coincidido multitud de veces y donde hemos compartido, además del sindicalismo, del debate sindical, pues digamos toda aquella multitud de debate humano. Nunca mejor dicho y nunca mejor momento o peor para recordarnos del viaje que realizamos juntos a la Franja de Gaza en el año 2012. Me acuerdo perfectamente las tertulias en la casa de la familia de Fayez al-Amari, el secretario general del IDCU, los paseos por las huertas de Beit el-Ajía o las visitas a los bombardeos, a las casas bombardeadas de Khan Yunis. Y por no olvidarme, pues la salida abrupta por la frontera de Rafah. Igor, un saludo inmenso a todos tus familiares, tus camaradas, y te llevamos en el recuerdo. Decía José Martí que para quienes han cumplido bien con la obra de la vida, la muerte no existe. Y tú, con tu juventud y muchas cosas por vivir, cumpliste, compañero. Así que sigues aquí, entre nuestra gente, construyendo nación, construyendo socialismo, construyendo solidaridad internacional, construyendo humanidad. En esa vorágine de sitios y tiempos donde nos movemos, los y las internacionales, nuestros fugaces encuentros fueron suficientes para construir una inmensa complicidad con Igor. Una complicidad que enlaza la lucha de nuestros pueblos y nuestras organizaciones. Una complicidad y una amistad construida en horas de reuniones, congresos, pero sobre todo en los antes y después, en los momentos del café en la mañana y la cerveza al anochecer. En ello sube su historia, tu historia, Igor, de la militancia en Azcapena, de su entrega a las luchas de los pueblos, del internacionalismo y la solidaridad que marcaban los más nobles sentimientos de su existencia. Sube de sus viajes. Puedes escribir uno de esos libros que están de moda, Un Vasco en Asia, le decía con frecuencia. Y cómo no, de su amor por el bailoteo. Si tuviera que definir en tres palabras, Igor, sé cuáles son. Lucha, amistad, lealtad. Gracias, Igor.